yo creo que el cambio climático nos exige dos tipos de actuaciones, ¿no? La primera, evidente, la de tomar aquellas medidas que eviten que el cambio climático vaya a más. Eta besteaz, ahí es tu ezean, no da prestatu behar geran, ez, horredako egoera baten aurrean. Ordan Donostiak horretan badauka ibilbide bat, 2014an konpromisoa hartu zuenetik, ekin zion hain zuzen ere plangintza egiteari, bertan lau gertakari nabarmentzen dira, aurre egin beharrekoak Donostiaren kasuan, 31 ekintza zehatzekin eta horiek ba, azaltzera gatoz gaurkoan honak.